Kaixo, gaur Egiptoko Nilo ibaiaren garrantziari buruz hitz egingo dugu. Herodoto lehen historialaria izan zena, Egipto Nilo ibaiaren oparia zela esan zuen. Orain, azalduko dugu bere hitzen arrazoia. Egipto Nilo ibaiaren ertzetan garatu zen. Hor sortu zen eta han mantendu zen Kristo aurretik 332.000 urtean Alexandro Handiak konkistatu zuen arte. Eta Sinaiko penintsulan kokaturiko estatua da. Oso lurralde zabala da. Mugakideak ditu. Mediterraneo itsasoa iparraldean. Gazako zerrenda eta Israel ipar-ekialdean. Itsaso Gorria ekialdean. Sudan hegoaldean eta Libia mendebaldean. Biztanle gehienak hirietan bizi dira. Hiriburua eta hiri nagusia Kairo da. Hala ere, beste batzuk, nahiko jendetsuak bebai, egoten dira. Alexandria, Port Said, Suez, Giza. Egipto estatu oso zabala da. Egia esateko munduko 38. estatu luze zabalena da. 2 aldiz Frantziaren tamaina du. Antzinako Egipton bitan banatzen zen lurraldea. Alde batetik, Be Egipto zegoen. Iparraldean zegoen Nilo deltaren inguruan. Klima mediterraneoko zonaldea eta euri gutxikoa zen. Bestetik, Goi Egipto aurkitzen dugu hegoaldean. Goi Egipton klima lehorra eta beroa duen lurraldea da. Hala ere, Nilo ibaiaren ertzetan bizi da biztanleria honen gehiengoa. 3 lurralde mota bereizten dira Egipton. Lehenengoa, Nilo Arana. Hemen ikusten duzue. Oso leku luzea baina estua. Deltan izan ezik. Bigarrenik, Libiako basamortua. Ekialdean dago. Eta azkenik, mendebaldean, Arabiako basamortua. Libiako basamortuak Egiptoko lurraldearen 2 heren hartzen ditu barne. 300-400 metroko altuera duten dunek osatzen dute. Sahara basamortuko zona honetan ugadiak ere egoten dira. Arabiako basamortua mendebaldean dago. Arabiako basamortu honetan 2000 metrotik gorako mendiak aurkitzen dira. Nilo ibaia aztertuko dugu orain. Ibairik luzeena da munduan. Eta Mediterraneora isurtzen da delta handia eratuz. Ibai honek hainbat herrialde zeharkatzen ditu. Hala nola, Uganda, Ruanda, Etiopia, Sudan, Hego Sudan eta Tanzania. Ibilbidean zehar, ur-jauziak aurki ditzakegu. 2 adar nagusi ditu. Alde batetik Nilo Urdina eta bestetik Nilo Zuria. Normalean, herriak ibaiaren ertzetan kokatzen ziren. Antzineko Egipton, Nilo ibaiak gainezka egiten zuen udar. Azalduko dugu nola gertatzen zen uholde hori.
Etiopiako mendietan elurra urtzen zenean, eta udako euriteak hasten zirenean, Nilo ibaiaren uren mailak gora egiten zuen, bai? Hemen, gure udako hilabetetan gertatzen zen. Modu horretan, Egiptoko lurberak urpean gelditzen ziren. Ibaia bere ibilgura itzultzen zenean, aste batzuk beranduago, lokatz geruza bat uzten zuen lur gainean. Geruza honi limo deritzogu. Ongarri efektua zeukanez oso lur emankorrak ziren ibai ertzak. Azkenik, uzta batzeko momentua heltzen zen. Argazki honetan, primeran bereiz ditzakegu basamortua eta soroen arteko banalerroa. Behitu. Basamortuari lurralde gorria deitzen zioten, eta lurralde hau heriotzarekin lotuta zegoen, hemen hilobiak eta hilerriak eraikitzen zituzten. Ibai ertzean zegoen lur emankorrari lurralde beltza deitzen zioten, honetan hiriak, tenpluak eta abar eraikitzen zituzten. Jendea ibaiaren ondoan bizi zen, Nilok ematen baitzien behar zituzten baliabide preziatuak. Ura, adibidez ezen bakarrik edateko, baizik eta tresna batzuen bidez soroak ureztatzeko. Sadof izan zen beraiek erabilitako tresna bat. Soka eta pertika baten bidez, ura ateratzeko eta landetara eramateko erabiltzen da. Dikeak eta kanalak ere erabiltzen ziren soroak lantzeko. Uraten bidez, ura kontrolpean izaten zuten. Nilo zen Egiptoko komunikabide nagusia. Papirosko txalupak erabiliz zeharkatzen zuten. Honi esker, zerealak, mineralak eta egurra leku batetik bestera eramaten zituzten. Harri bloke handiak garraiotzeko egurrezko ontzi handiagoak erabiltzen zituzten ere. Antzinako Egipton, Nilo ibaian animalia ugari zeuden. Hor, aingirak, perkak eta ilargi-arrainak arrantzatzen ziren. Hipopotamoak Niloren uretan murgiltzen ziren, eta nekazariek kontrolatzen zituzten soroetan sartzen zirelako eta uzta janzten bazituzten. Kokodriloak animalia sakratuak ziren. Uretan mugitzen ziren elikagaia bila. Nilo ibaiaren ertzak landarez estalita zeuden. Papiro basoak sortzen ziren batzutan 3 metroko altuera izaten zuten landare hauek. Lotoak eta nenufarrak ere oso maiz ikusten ziren Niloko uretan.